genero honek ditu zer, 100 piku urte, holako zerbait, ez? Osea, 20. mende osoa, eta igual 19. mende apurtxo bat, baina bueno, ez da asko, osea, berria da, baina kontzeptualki beti egon da musikalaren kontzeptua, ze ja antzinako Grezian da mundu osoko ez dakiz bat kulturetan antzerkia, dantza eta musika nahastea izan da pues, betikoa. Osea, da pixkat sota kabaioi rei erakusten den arte hortakoa, ez dena pintura horrelako zerbait. Orduan, hori, beti da nik egon da, eta erabili dira, elementu basikoenak musikarenak diala perkusioa eta ahotsa. Osea, haindik instrumentu garatuak ez zeuden urte horietan edo mende horietan, pues perkusio erabiltzen eta ahotsa, osea, jazta, horrekin ja musika daukagu, ez dugu gehiago behar. Eta zertarako erabiltzen zen, pues errituak egiteko, mitologia antzesteko, ospakizunak, ez dakiz, osea, beti egon dira musika.